Aurora Beltranen musikak belaunaldiak konektatzeko eta denbora gainditzeko duen gaitasuna aitortu du Nafarroak Bianako Printzia 2026 saria abeslari nafarrari ematiko ekitaldian. Herriberan, Europako funtsekin egindako iraunkortasun turistikoko jarduerak ikusten izan dira Nafarroko gobernuko ordezkariak. Horietako 7,5 milioi euro inguruko inbertsio eginda. Euskal pilotaren nazioarteko lehenengo biltzarra Iruñan eginen da urriaren 11 eta 12an, kirol horren oraina eta geroa aztertzeko xedez. San Ferminetan aparkatzeko eremu laranja bihurtuko da berriz ere Iruña. Erratzuko Jon Dufurrena kaikugilaren lana izanen da 11 zozketaren irudia ekainaren 15eko gaurko kupoian. Foru exekutiboak Bianako Printzia kulturaren sari eman dio pasaden larunbatean Aurora Beltran abeslariari. Ekitaldian sarituak urteetan zehar izan dituen koherentzia eta egiazkotasuna ez ezik, musikak belaunaldiz belaunaldi bidaiatzeko duen gaitasunaren nabarmendu nahi izan du Nafarroko gobernuko lehendakariak. Horixe egiten du hain zuzen ere musikak pertsonak batzen ditu, belaunaldiak konektatzen ditu eta denbora gainditzen du. Gaur sentitzen duguna gu baino lehenago beste norbaitek ere sentitu zuela gogorazten digu eta geroago beste norbaitek ere sentituko duela azaldu du. Era berean Beltranen letrak hainbat belaunaldiren memoria sentimentalaren parte direla eta bizitza askoren soinu banda direla esan du. Maitasunak, desamodioak, elkartzeak, agurrak eta gau amaigabeak lagundu dituztela. Azken finean, lehendakariak berretsi duenez, jende askori lagundu diote sentitzen zuena adierazteko hitzak aurkitzen. Bestetik, 80ko eta 80ko hamarkadetan roka gizonen lurraldea zen azaldu du. Lehendakariak eta gogorazi nahi izan du garai hartan diskoen azaletan, eszenatokietan, karteletako izenetan eta tabernetan entzuten ziren ahotsetan, genero maskulinoa zela nagusi. Ildo horretan, Beltranen ibilbidea garrantzitsua izan da arlo horretan. Belladona, laukote femeninoa sortu zenetik, Chicas Fuertes Tour bira egin berri duen arte. Saria jasotzerakoan Beltranek gurasoei eskaini nahi izan dia izan ere, garai latzei aurre hartu zieten eta kezken egokien agan egintzen utzi zioten. Ez bazaudete ere, badakit bazaudetela etengabe zuen arnasa hartzen dut eta baieztatu du. Era berean, saria eskaini die baita ere egan egin nahi izan zuten eta agian ezin izan zuten edo egan egiten utzi ezieten emakume guztiei. Guretzat mundu honek zaila izaten jarraitzen du, hausnartu du abeslariak eta emakumeen sinesgarritasuna gizon askorenaren ondoan iluntzen dela esan du. Hori dela eta zoritxarrez gogorazten jarraitu behar dugu guk geure lekua dugula, nortasun dugula eta ez dugula atzera pausorik emango hori ez sakrifikatzeko azpimarratu du. Nafarroko lehendakarian Nafarroko herriberan helmugako iraunkortasun turistikoko planen barruan egindako jarduera turistiko batzuk ezagutzen izan da ostiralean. Ekitaldia Next Generation Europako funtsekin Nafarroko hainbat tokitan egindako ekintza horiek bisitatzeko txandan kokatzen da. Nafarroko herriberak helmugako jasangarritasun turistikoko 2 plan izan ditu. Nafarroko herribera 5.482.500 euroko finantziazioarekin. Eta Nafarroko herribera goitia 2 milioiko finantziazioarekin. Hona hemen jarduera nagusietako batzuk. Ebroko korridore berdea, seinalaztapen turistiko berria, herri sarrerak, atseden hartzeko eta ibaira sartzeko gune berriak. Hegaztien 3 behatoki sortzea, biodibertsitate interpretatzeko 3 eremu eta tximileta etxe bat. Aparkaleku seguruen sarea eta bizikletak kargatzeko eta mantentzeko estazioak. Jarduketak 2 BTT zentroetan Zintronikon eta Argedasen, 2 zero emisio gune bardean, Fustiñana eta Zarrakastelun, 13 herritan turismo informazio digitaleko puntuak instalatzea, ondare arkeologikoa 3 dimension berreraikitzea, ekokontagailuak, irisgarritasun ekintzak, ondare txikia mantentzeko laguntzak. Ekitaldi gastronomikoak.
Nafarroko Erribera goitian 2 milioiko euro izan ditu proiektua gauzatzeko ona hemen jardueran nagusietako batzuk. Aragoi ibairen ingurunean modu jasangarrian egokitzea Martzilan. Azkoiengo ur errotaren ingurunearen egokitzapen jasangarria. Soto Sardilla meandroa interpretatzeko gune sortzea. Hegaztien behatoki sarea Zagra, Martzila, San Adrian Funes, Falzesen. Ur eta produktuen konsumorako zirkulatasunerako ekintza kilometro 0. Ibilbide zikloturistak eta paseagarriak. Bizikletentzako aparkaleku seguruak eta adimenduak Funesen, Azkoienen eta San Adrianen. Eko kontagailuak. Funesen, Falzesen eta Azkoienen ondare arkeologikoa 3 dimentsioan berreraikitzea. Iruñak pilotaren munduko hiriburua izateko egindako apustuaren barruan, udalak Euskal Pilotaren nazioarteko lehen biltzarra antolatu du azaroan. Hitzordu azaroren 11 eta 12 izanen da eta topaketak, hitzaldiak eta pilota partidak Gaiarre Antzokian eta Labrit pilotalekuan eginen dira. Nazioarteko biltzarraren programa topaketaren irudi ofiziala eta webgune berria aurkeztu dute Maider Beloki Unzuk kultur jai eta kiroleko zinegotziak, Mikel Armendariz sustapen ekonomikoko Europar proiekzioko berrikuntza eta garapenerako lankidetzako zinegotziak eta Mikel Goñi Erizen Nafarroko Euskal Pilota Federakuntzako lehendakariordeak. Euskal Pilotaren nazioarteko biltzarraren bidez, Iruñeko udalak 3 helburu ditu. Alde batetik Euskal Pilotak ondare bizi gisa duen kultur eta kirol balioa aitortu nahi du. Bertzalde xede du elkarrizketarako gune bat sortzea kirol profesionalaren hezkuntzaren ikerketaren berrikuntza tekniko eta medikoaren kultur kudeaketaren eta oinarriko kirolaren artean. Eta azkenik kirolak etorkizunean izanen dituen erronkak eta aukerak aztertu nahi dira. Hala, belaunaldien arteko transmisioan, nola nazioarteko proiekzio eta gizarte testuinguru berrietara egokitzeko gaitasuna. Helburu horiek aintzat hartuta programaren asmoen artean nazioartean ezagunak diren personekin hitzaldiak egitea dago, baita topaketak eta kirolaren modalitate ezberdinetako pilota partidak antolatzea ere. Biltzarra azaroaren 11an abiatuko da Gaiarre Antzokian eginen den gala batekin, eta kirol horren ondarea eta izan dituen protagonistak balioan jarriko dira bertan. Hurrengo egunean Labrit pilotalekuan topaketaren programa zientifikoa eginen da. Iruñeko udalak aparkatzea arautuko eremua berrantolatuko du berriz ere San Ferminetan eta hiriko zatirik handiena eremu laranja bihurtuko du. Tokiko gobernu batzarrak aparkatzea mugatuko eremuak arautzen dituen ordenantza aldatzea onetsi du eta aldaketa hori uztailaren 8tik 14 egonen da indarrean. Funtsian hauxe da aldatzen dena. Aparkatzeko eremu laranja, urdin, berde eta gorri gehienak eremu laranja bihurtuko dira eta beharrezkoa izanen da dagokion txartela edukitzea San Ferminetako egun guztietan, bai jaiegunetan, bai lanegunetan. Eremu laranja eguneko 24 ordutan zehar egonen da erabilgarri. Aldaketak sektore guztiei eragiten die salbu eta lehen sektoreari alde zarra eta barne hartzen du. Bigarren sektoreko zati bati zabalgunea barne hartzen du eta hiriko gune jakin batzuei. Salbuespenen artean batetik Kaiko kaleko 9. sektorea Sanduzelai, aparkaleku polsa dago, gainerako urtean duen arautzea bere horretan mantenduko baitu. Eta bertzetik tren geltokiko aparkatzeko gunea. Eremu gorria izanen da eta nahiezko izanen da txartela edukitzea. Horrez gain, hiltegiaren parean gaitutako aparkaleko ere salbuespenetako bada, debaldezko izanen da lehen orduan eta gainerako orduetan eremu laranja. Iaz bezala Santo Tomas Domingotarraren ikastetxeko kiroldegiko pista gaitzea onetsi du udalak lehen sektoreko bizilagunek bertan aparkatu dezaten ekainaren 24tik aurrera. Hilabete oso batez aparkatzen halko da bertan. Uztailaren 24 arte. Udalak eta Domingotarren hezkuntza pribatuko fundazio 2011an sinatutako hitzarmenak lursatearen erabilera pribatiboa ezartzen du eta harri esker erabiltzen alda gune hori behin-behineko aparkaleku gisa.
11 erakundeak artea mano, artea eskuz, seria abiatu du zozketaren kupoietan hainbat lekutako artisau lanak ikusarazteko helburuarekin. Nafarroan Jon Dufurrena eskulagile erratzuarra aukeratu dute, 18 urte dituenetik kaikoak eskuz egiten dituenak, modu tradizionalean. Datorren astelehenean gaur zozketatuko den kupoiko irudia izanen da Dufurrenaren kaikoa. Aurkezpena egin zuten Erratzuko Iriarte etxean bere tailerran. Aurkezpenean parte hartu zuten Dufurrenaz gain Mikel Irujo Industriako eta Enpresen Transizio Ekologiko eta Digitalerako kontseilariak, Pablo Ezkurra Merkataritza eta Konsumo zuzendari nagusiak, Valentin Fortun 11ko Nafarroko ordezkariak eta Pilar Herrero erakundeko lurralde kontseiluko lehendakariak.